Arratsaldeon eta eskerrik asko saio hau horren jardunaldi interesgarri eta guretzako jakingarrien parte egitearren. Ederra da guretzat hemen egotea, eskerrik asko antolatzailei. Eta eskerrik asko zientziak edo bertsoak ona ekarri bazaituzte gurekin tartetxo hau pasatzeko autua egin duzuen guztioi. Luzapen askorik gabe aurkeztu egingo izuet gaurkoan kantura etorri den laukotea, eta ertz hartatik ikasita, Amets Arzalluz. Andoni Egaina. Maialen Lujanbio. Eta Nerea Ibarzabal. Eta zientziaz ez dakit, baina hitzez, improvisazioaz eta hizkuntzaz zerbait badakite. Eta hasi egingo dara guk gure egituratik, gure esperimentutik, hasieratik, zatozte agur bana kantatzera. Kaixo zesango dugu guk zuen jarraian, zenbat izar zeruan ta argi sabaian, gure teoriekin ez hasi ez baian, gehien kantatzen dugu ez dakigun gaian. Beti gure burua deskubritu naia. Gonbidapena luzatu zuten, eta nola egin uko, baina urduri jarri leike bat, Nobelsariak gertuko. Goizean amak ala esan dit, egoeraz jakin orduko. Barrengo erropan imagina hitzak, eta ez aiz beldurtuko. Gabon talasai aman esana, gaur ez dut aintzat hartuko. Bertso eta pasion, zientzia eta hitz, nasketa kuriosoan. Zer da gure hau, puska bat gazi eta puska bat gozoa. Tanta bat bihotz altxagarria, tanta bat deserosoa. Gramo erdi bat ingeniota, ausardi gramo osoa. Formula baten kabitzen ezten, tximista bat da bersoa. Arratsalde on hemen gatoz bost, partikula inestable. Bost adimen ez hain artifizial, bost teori kuestionable, gu bapateko hitzekin eta hemen ze jakintxu talde, baina ikasteko beldurrez denak lasai egiten du galde. Kanta dezagun jakin minaren eta zalantzaren alde.
Urbildu mesedez, ametxeta Andoni. Behar bada handik edo hemendik komunikabidetan, ero irakurriko zenuten Euskal Herriko Unibertsitatean, da beste unibertsitate batzuetan ikerketan ari diren hainbat doktore gaik edo doktorek, basalatzen dutela oso diru sarrera txikiekin egin behar dutela lan, hor askotan diru laguntza publiko bat, izaten dute 800 eurorekin bizitzera behartuak. Ikusten direla aipatut eta azken aldian ba horri boza eta protesta erantzi zaio. Eta hor txekokatuko gara, zuek biok zarete ikerlari, biokari zarete unibertsitatean doktoretza egiten, eta zuk Andoni hiru urte daramatzazu dagoeneko. Ametsa hasi berri da, eta ametsek esan dizu, jo, nola egin dituzu hiru urte? Nik nahi nuke, baina ez dakit alko dudan. Ene berria zaitugu amets, ta galdezka bere ala. Ondo dakizu zenbatekoa, dan guk daukagun jornala. Ia nolatan irauten dudan, bi hitzetan nola ala, eta eskerrak nik bikotea funtzionarioa dedala. Diesela 2 euro eta kainalau, ehun gaueko zenbait txuten, eta alokairu bat Donostin 1200 truken. 800 euro kobratu zemen daramatzazu urte, ez dakit hori ikertu duzun, nik formula nahiko nuke. Hiru urtetan 800 euro, gutxi dugu ala fede. Bizi moduan moldatu behar, ezinean ta xelebre. Esaten zuten fakultadean, eingorantza oso trebe, baina sabai bat badago hemen, gizonezkoentzat ere. Gizonezkoek beraz, sabaiak ta ezin hautsiz besoak. Kimikan fuerte saiatu nintzen, arixe jarriz bersoak. Lau master eta 3 Erasmus, ez ziren izango xoak. Berso eskolara joan zirenak, ez ziren aninozoa. Nik 3 urte badara mazkit, lanean ta beharrean,
O hartu zaite sartuko zera, ainego era txarrean. Naiz hasieran egon zintezken, ikarazta beldurrean. Manifaren bat egin behar dugu, rektoretzaren aurrean. Egin manifata jarri zaite zeu kartel horren atzeko. Ia etxi dute zindut segi zu hor zabiltzan antzeko. Donostin ez dut itxaropenik nik bizitza salbatzeko. Voluntario aurkeztuko naiz ilargira bidaltzeko. Etorri orain beste diok Maialen eta Nerea. Zientziak bereak ditu tituluak, bertsolaritzak ere bai. Esan dezagun, Euskal Herriko txapelduna bada Maialen, behar bada Euskal Herriko bertsolari Nobela sariduna izango litzatekela, edo Nerea Bizkaikoa, halaxe da. Bertsolaritzan ere, beste leku askotan bezala, ba, jarduna publikoa da. Aritzen zarete plazaz plaza, eta gauza jakina da geroz eta emakume gehiago dabilela plazan, zuek zarete horren adierazgarri. Emakumea beste alorratan ere badago, kulturan, zientzian, kasurako, baina egiturak gizonenak izaten jarraitzen dute egiturek. Zuek jarduten zarete, geroz eta gehiago zarete, geroz eta biztarago zarete, baina oraindik ere munduak, egiturak gizonena izaten jarraitzen du. Aldatzen zaio azala baina, mantentzen zaio eskema. Guk urratu nahi dugu oinarri, hortan bide bat ez dena. Berdin txapela, berdin Nobela, gauza arrunta ez dena. Gizonentzat da orea ta andrentzat salbu espena. Beraz kostata sartuta ere bertsoaren elitean. Oraindik batzuk zentruan eta besteak satelitean. Oraindik ere saio batean kantuari ekitean. Sarri gizonai behatzen zaio dirua zitze egitea. Gu gizonekin goazenean gizona da nagusia. Gizonena da ordutegia ta berso saio luzia. Gizonena da dema itzena ta umorearen auzia. Eta gu hitzez saiatzen gara
Eta eskerrak agertu zinen garai baten oltzetan. Neska guztiok pentsa genezan egon nahi nuke hor bertan. Alere sabai ikusezinak beti dauzkagu kopetan. Baina kantuan jarraitzen dugu bekokitiko odoleta. Baina esaldiak dion bezela egin borroka ta zuen. Nik bezelaxe gazteagoek lanalatze ginduzue. Ta emakumeok feminismoa kantagai dugu aizue. Seguru asko nekagarria gertatzen ari zaizue. Feminismoan mila aldarri aizatu izanaren truke. Hemen batzuek isiltasuna agian nahiago dute. Baina galdetuz oindituztenei 17-20 urte. Euren adinean neuzkan arazo berdin-berdinak dituzte. Etorri, Andoni. Zientzian aritzen eskaenok, zientzia pentsatuta, ba, ez dakit, batzuk izki batzuk, beste batzuk behar bada laborategi bat, beste batek zenbaki pila bat, izki batzuk. Eta zuri gaur zientzia etxera heldu zaizu, zelan baita esateko, posta ireki, eta gutuna zal bat, zure izen abizenez, sigilu bat ezagutzen ez duzun institutu batena, ireki duzu eta gutuna zal bat dago, gutuna zal bat. Eta izenburuak hala dio, bizinaiko zenuke betiko, eta behan jartzen du, ba, aukeratu gutxi barutzuk izan zaretela alako esperimentu baten parte hartzeko, eta parte hartu ezkero oso posible dela, zientziak aurkitu duela modua, betirako bizitza hori bermatzeko. Zeure esku dago orain, bizi nahiko zenuke betiko? Adarra joaz hor da bilzkitnik, atzetik hainbat aseri, honek broma bat izan behar du, ta eser nadin eseri, bizitza zenbat luzaliteken, gaur egun mila komeri, zergatik egin behar genuke, segi, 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 bizitzak beti iraun behar du, ez gutxigi, ez gehiegi. Bueno, urte batzuk hartu nahi ditut, enaiz alako txepela. 85
80. Hori da nere nibela, eta aldala izan dadila, bizitza bete itzela, zergatik beti argirik gabe, ikusi gure tunela, nik pentsatzen dut hasten den orok, bukaera behar lukela. Esperimentu baten parte hartu, neretzako ez da traba, baldin aukera sortu bazaigu, albora zergatik laga. Orain akaso heldu ninteke, 7000 urtetara, tanik mundua jasan dezaket, garbi esango dut ara, baina ez dakit onar liteken alderantziz baldin bada. Etorri orain beste 3ok, Amets, Maialen eta Nerea. Nik uste dut oso gutxitan izendatu direla bertso saioak horrela, eta hau da bertso pasion. Niri polita iritu zitzaidan, pasion, pasioa. Bajardiz, egon pasioa apur bat kontuari ez da. Zu Nerea pasio handibi dituzu. Bata da Maialen eta bestea da Amets. Amets da zure bikotekidea eta Maialen da zure txakurra. Dira zure bi pasioak eta nahi dituzu biak eta asko gustatzen zaizu biak aldi berean. Hori are pasioa. Kontua da Ametsek gorroto duela zure txakur Maialen eta Maialen zure txakurrak gorroto duela Amets zure bikotekidea. Gaur ere arratsaldero iluntzero bezala telebista piztu eta hirurok zaudete sofan. Nere aia filosofikoki hasi behar dut galdean. Nolaz daukazu lauankako hori biankakoen parean. Maite zaituztet maila berean ta orekatuan berez. Berak sofa ilez betetzen dit tazukoean bat erez. Sartu nazazu zure ondora eraman zure mantara. Behatzak zupatuko dizkizut tipori joaten bada. Zure mingaineko germen hoiek naukate izutu xamarrik. Berak ere miazkatu izan auta ez behatzak bakarri. Karlino itxusi horrekin nun nahi egiten dut estropozu. Nundun aurrea eta nun atzea antzematen aldiozu. Ba neukere galdera horretan sarritan ez dut jakiten. Sarri begira egoten naiz jana nondik sartu nondik irten.
Horaz naza zuzenik melena daukat korapilatua. Ni pedigriko txakurra naiz ta oikalean bilatua. Baina pozoia duzu barruan ta igual ariman sarna. Zaude isilik erungo zaitu talbaitariaren gana. Karlin horrek noiz nahi mingaina lerde jario du ara. Baina nerea ez da zugatik transpiratu ezina da. Baina gure arteko maitasunak ematen ditu pausoak. Ez dakit tximeletak ditudan edota arkakusoa. Ez baduzu nahi tipo horrekin zure harremana bukatu. Nerie maidazu jakiona eta zuek ezurrak txupatu. Bakoitzari eman beharko zaio tokatzen zaion partea. Katu batek arri beharko dut eta biontzat bakea. Nerea guztia argitzen da euskarak duen klasian. Nerekin asezazu pasion horrekin juan pasian. Pasioa ere amarrama bi urtetan honi akabo. Gure harremanak edo txakurrak zerkiraungo du gehiago. Hau triangulo imposiblea da naiz eta zulotzen ari. Arkatuei alergia die eta nik berriz berari. Baldu dira adiskidantza, sina dezagun sasoiak. Mozalbana erosiko dizuet eta niretzat tapoia. Etorri Maialen. Zuk beti nahi izan duzu bizitzan zerbait importantea egin. Eta importantziaren bidea bilatu duzu gauzak asmatzen eta patentatzen. Eta asmatu dituzu gauza pila bat. Eta patentatu ere bai, eta diru pila bat gastatu duzu. Eta oraindik ez da iritsi zure ospea eta zure arrakasta. Etxea trastez beteta daukazu. Oraingo honetan ere pentsatu zenuen, hau bai, oraingo honetan bai, asmatu dudan honek mundua aldatuko du eta ni egingo nau benetan ospetsu, nik nahi nuena. Eta patentatu izu alako entzungailu batzuk, aurikular batzuk, neguan beroa ematen dutenak belarrietan. Eskatu zenituen 100 bat, 200 bat, behar bada 1000 kaxetan dituzu etxean. Asteak aurrera doaz, eta jarraitzen duzu zure ez dakitzen bagarren patentea, zure ez dakitzen bagarren asmakizuna, zure entzungailuak, eta zu. Galtzerdi batzuk bost behatzdunak, ta inoretzegoen aurka. Gero bizkarra askatzekoa asmatu nuen zemauka. Aurikularrak gero ondoren, taniarekin flipauta, gainera bero
ematen dute, ni neguak osten nauta, bombak asmatu zitunak baina, arrakasta gehiago dauka. Otordutako makinatxo bat kozinatzen du nabixi, bi elementu kombinatuta sortzen da milakutixi. Oinetakoak bikurpildunak alperrentzako justizi, eta katu bat eiten dizunak kejatu gabe karizi. Baina munduan nahiago dute lengo txar denekin bizi. Betaurrekoak katale jodun, jartzeko begien jiran, edo erropa bombiladuna, gauez joateko diztiran. Mundu berriak beti egon aiz inventatzeko desiran. Pentsa betiko bizitzan klabe eskutua daukat nigan. Bainori ere Andonie gainak errefusatu egin zidan. Etorri Nerea eta Andoni. Nerea, zuk ordu asko pasa dituzu Andoni sortzen, Andoni eraikitzen. Eta Andoni da sistema bat gaur egun inteligentzia artifiziala buruz asko dakizue, gaizki esandakoak nahita dira. Hortan oinarritua dago Andoni, eta Andonik daki momentu jakin batzuetan, guk baino gehiago. Zuk sartu duzu informazioa eta Andonik lotzen ditu informazioekin da gauza asko dakizki. Kontua badakizula sistemak baituela akats batzuk, baina bilatu egin behar dituzu. Nola bilatzen dira akatsak? Zein mailatan daude akatsak? Bueno, pentsatu zu hasiko naiz errazenetik eta joango naiz zailduz ikusteko non sartzen duen akatsa, non sartzen duen hanka Andonik. Beraz hasiko zara Andoniri galdetzen. Andoni hasiko zaizu erantzuten eta ikusiko dugu ea Andonik dena dakien zuk diseinatu zuen bezala edo badauden gauzak Andonik ez dakizkienak. Nola bere izten dira gaua eta eguna. Eguna izaten da argi gehiago duna. Eta Frantziak zein du bere kapitala. Oraindik ere uste det Paris duala. Zarautzen zenbatean dago alkilerra. 1200 eurota sortu den gerra. Zenbat txapelen jabe Andonie gaina. 1000 bakar bakarrik 5 nahi zitun baina.
Ta egunean zenbat zigarro erre ditu. Berrogei berroita bi naiztazu harritu. Ta zenbat fisikari daude Donostian. Asko topalitezke harrien azpian. Ta pasioa zerek pizten dizu zuri. Ez dut esango ni zerk jartzen naun urduri. Noiz desagertuko da mundutik euskara. Ba, denbora luzean gu euskaldun gara. Azken galdera hortan zalantza einduzu. Euskerarena ziur ezpaineukan aizu. Eta aske izango alda inoiz persona. Hori litzak helburu edertasakona. Noiz dator hirugarren gerra mundiala. Uste dut bihar goizez hasi behar duala. Ez zaude apurtuta nahiko ondo zaude. Ara zeondo nabilen entxufatu gabe. Etorri amets. Zindagit aurretik ez dizkidala gaiak kontatzen. Baina amets, konektatuta egonda nonbait. Ez diote inori ematen alako lanik eta alako ardurarik, zeuri eta bakarrik zeuri eskatu dizute, urte luze batez jendea ezagutzen, jendea elkarrizketatzen egon eta gero, ilargirako bidaian zein joango den zurekin bidelagun erabakitzea. Hemengo dano kanpoan gelditu dira, sentitzen dugu, diru hautagai baino ez dira gelditu, Andoni, Maialen eta Nerea. Bakoitzak bere hautagaitza saldu beharko dizu, izan ere ez dago edonorentzat tokirik, leku bakar badago, zurekin batera, ilargira eramango duzun, pertson hori aukeratzeko tarte orain. Ilargiraino bidaiatxo bat, ez negoke horren kontra. Alare joan edo ez joan ez zait askorik inporta. Orain suplente utzi nazazu, beste bioiekin konta. Urrengo baten joango naiz ni sekulaen aizilkota. Urrengo baten joango naiz ni sekulaen aizilkota. Pozartu dut ikusirik anik Andoniren eskua. Hau da gizon bat oso jakintxu gizon bat oso prestua. Egunean 40 dukados, pentsa zehar nas aurreztua. Honek tabakotan botako du nasaren presupuestua. Honek tabakotan botako du nasaren presupuestua. Bersolaria izan nauzuni, holtzakoa ta maikoa,
Beti sakona igual iluna serioen bisaikoa. Dramatismo handiz kantatu ohi dut nik garaian garaikoa. Grabedaderik ezpadagoan neonek badet nahikoa. Grabedaderik ezpadagoan neonek badet nahikoa. Grabedadea baduzu nun baita horixe ez da traba. Baina zer horren auta gaitza hori beharko zenuke traga. Askotan jardun gara elkarrekin, neretzat txarra da ara. Zezulenago helduko zara biak joaten bagara. Zezulenago helduko zara bio joaten bagara. Nik ere zerbait egin nahi nuke, astronomian karreran, eskolan behintzat traket xamarra nintzen horretan aukeran. Esan zidaten non bizi zara, ilargian edo egan, ea behingoan neure burua antxe topa dezakedan. Ea behingoan neure burua antxe topa dezakeda. Beraz beti erdi ilargian omen zinen zu aritu. Zure janzkera ikusi eta ez dutala nabaritu. Biok joan eta aizen notizi mundu osoko prediku. Nerea joan ta ilargia itzali zen ta bera berriz argitu. Zu joan ta ilargia itzali zen eta nerea argitu. Zientzia ere bada sormena, edo zientzia sormena da, behar bada. Eta gaur nahiko genuke ba zubi bat eraiki, alik eta literanena zientzia eta bertsoaren artean. Eta zer egingo dugu? Ba, bertsolariak sufriarazi apur bat, eta guk ondo pasatu. Beraz, talde bi egin ditut nik, bale? Batetik daude Ametxetan Nerea, da talde bat, eta beste talde bat Andoni eta Maialen. Eta dena estenez nire esku geldituko, aukeratu ezagetitzak ezue bi gauza, bat da ze talde hasiko den, zeinek hasi nahi du. Lehenengo aukeratu da, bigarrena ezin da. Gu, Ametxetan Nerea. Altxa, txalo bero bat. Eta lehenengoak izan zaretenak eta usartenak, aukeratu ezagetzue ze harik eta egin nahi zuen, ze desberdinak dira, bai? Bertsolaritzan ere eta munduan askotan gertatzen da, ba, bakarka egiten ditugula batzuk, gauza batzuk, baina bakarka ba beti ez da errezena. Orduan, ariketa baten izena da, bakarrik ezin da, hori da, ariketa bat, eta bigarrena da, zientziak batzen gaitu. Pista batzu daude izenburuetan, eh? Bakarrik ezin da, zientzia batzen gaitu. Vale. Vale, aurrera. Hiru bertso eraiki beharko dituzue, hiru abanera. Eta zientziak batzen gaitu eragiketa matematikoak. Ulertu behar zeroten, ez duzu ikusi izenburuan. Batzen gaitu eragiketa matematikoak egingo ditu. Hiru bertso eraiki beharko dituzue. Batu sari garenez, bat ez bada, bada bi, ez? Orduan, bi, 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 berreun eta hogeita bi. Bai? Orduan, eraiki behar duzue, bide bat, berreun eta hogeita biraino. Bide hori, bertxotan, zuek nahi duzuen eraiketa motekin izan daiteke. Batu izan daiteke, K
kendu izan daiteke, zatitu izan daiteke, biderkatu, edo ez dakizkigun beste gauza horiek. Hiru bertxotan, hori, 242 arte, baina gutxienez 9 eragiketa. Hiru bertxotan. Hortik gora, plus. Hortik gora, plus. Bale, osea, egiten behituzue denak bat, bakoitzeko eta bestela plus. Bat gehi bat bi izango da, ezer aldatu ezpada. Ta bi bider bi lau dira, hori ez da harrikada. Lau gehi zazpi amaika ez da, nahasten hasi naiz jada. Amaika ta zazpi emezortzi, 8 euskara. 22an algoaz, hau da, hauxe matxina da. 22 nork esan du, aizen ba pilotaka da. Erabat galduta nago, sartuz matematikara. Gehitu Donostin laukaina, eta ja iritsi gara. Ta gehitu beste hiru pintxo laukaina hoien ondora. Baina aterako zaigu 2000 eurotik gora. 2000, 4000 dira joan ezkero Bilbora. Poteatzen dugulako kale hauetan gustora. Uste nuen batzen gaitu hori zela metafora. Infinitua ari zait ja bilakatzen denbora. Nik aspaldi utzi nuen matematikaren droga. Egia esan bide hortatik ez ginen heldu inora. Bueno, 100ean goaz. Eta orain hortik gaindi. Beste 40 gehitzeko eskaiozu egainari. Egaina hortxe ari da kalkuluekin errari. Eganian adina gehitu ta ia 300 adi. Baina gaur lortu duenez eternitatea sari. Ta bider Maialenena, ja 300en atari. Hementxe juntatu dira beraz Troiako bizaldi. Kendu 78 ta 222. Bueno, zuek esango duzu. Lau puntu edo, 18 eta gero 100, eta gero 300, eta gero 222. Venga, ba, 6 puntu, txalo bero bat. Etorri orain Andoni eta Maialen. Zuena da bakarrik ezin da. Gau, tokatu zaizue pixkat letretagoakoa dena, Bakarrik ezin da. Bi zenbakia leku askotan dago. Galdera da, zenbat gauza bizitzan dira bi? Zuen kasuan da plus gehitzen baduzue,
zenbat gauza bizitzan dira lau. Bai? Zerrendatu zenbat gauza bizitza diren bi, eta tartean plus nahi baduzue, erresa marrutzi izuete behar bada birekin nahikoa da, plus zenbat gauza bizitzan dira lau. Bi begi ta bi belarri, atera ezkero kontuak. Bi esku eta bi hanka, ditu pertsona osatuak. Biz bukaeran askotan, ipintzen digu kantuak. Dena egiten du binaka, gizarte bikotetuak. Binaka dentrifiko bat, aspalditxoan sortuak. Ta lau anuntziotako famili hain perfektuak. Lau errege badaduzka, euki musaren jokuak. Ta izatekotan bidira, beti arrautza prejitua. Bidira antonimoak, nola gauak ta egunak. Bidira Illa gauero komunerako jardunak. PNV eta Bildu, etxaiak eta lagunak. Batzutan alderdi baitan sortu litezken bildumak. Kolakautan eskuik ere binaka dauzka garunak. Sarritan bizaten dira ez konkide eraztunak. Bi ikusten dut den dena, gehiegitxo edan dunak. Ta bi gol ederrak atzo, Realak sartu zitunak. Moskor batek ba espare, bizpere esan dezake. Bi aldiz errepikatzen dira batzutan itzaken. ETB bi jasatea, ze perezata zeneke. ETB baten birritan dena eman da daukaten. Hogei garren mende hortan mundukoak bi gerrate. Bi aldiza osapaian janak eiten badu kalte. Sarrerako ta irterako hemen dauzkagu bi ate. Ta hemen bikotea askok iruko forma daukate. Hogeita lau, bi plus, txalo bero bat. Eta pentsatzen duzunean nahikoa sufritu dutela, abertxotan jarraitzen dute, baina oraingoan librean, zatozte tartetxo batean zeuenak izatera. Putzura bota daigun, zientziaren giltza, zientziaren giltza.
Zientzi arte honetan arraro gabiltza. Jakin gabe kantatu ze ofizio itxa. Ze komplejua izan daiteken bizitza. Eta itzultzaileak zer moduz dabiltza. Eta itzultzaileak zer moduz dabiltza. Gaur ze saio zaila zen, ez leike kalkula, ez leike kalkula. Espainolez aitzen da zeo zer xuxurla. Dardarka baitze euskaten amaika zelula. Kontu zandonik dakar guainazken formula. Asko antzeman alda deus ez dakigula. Asko antzeman alda deus ez dakigula. Bada pentsa guk ere sariak dauzkagu, sariak dauzkagu. Hemen buru bakoitzak txapelen bat badu. Ta hoie kontatzea izan arren tabu. Oraindik jende honek lehiatzen diardu. Ta gure Nobel honek Oskarran antzadu. Ta gure Nobel honek Oskarran antzadu. Hemen denonak dira garun espezialak, garun espezialak. Ez da erresa ongi gainditzen oialak. Batzunak gizenak ta bestenak argalak. Gure hitzak dira euskaraz internazionalak. Aldarrika ditzagun zientzia sozialak. Aldarrika ditzagun zientzia sozialak. Nobel zan dinamita asmatu zuena, asmatu zuena. Beraz haren kulpakin txikitu zen dena. Bistan da Wikipedia beiratu duena. Ta Oppenheimer berriz atomikoena. Denen aurrean esan behar nuen nekiena. Denen aurren esan behar nuen nekiena. Dinamitaren hori ez genekin tira, ez genekin tira. Beti ikasten dugu ametsi begira. Zerbait lertuko alda hemendik gutxira. Bakearen Nobela bastante bitxi da. Baina aktibatzeko bi metxa behar dira. Baina aktibatzeko bi metxa behar dira. Teknologian txarrak geragu alare. Naiz eta danok izan mobil baten jabe. Bialdiz kantatzen dugu hemen txegoitabe. Eta biztan dagonez gu galduta gaude. Ponentzi bakarra zen PowerPointi gabe. Ponentzi bakarra zen PowerPointik gabe. Beraz ointxe zapaldu du egunak gailurra, egunak gailurra. Beririz ere hartzagun lengo bide txurra. Hemen azaldu dugu dakigun apurra. Azkenera llegatu gara apurra. Mil esker denagatik hause azken agurra. Mil esker dena.